telesailetan aurrera pauso handiak egiten ari dira, zineman ez hainbeste, askoz kontserbadorea ematen du zinemak momentu honetan, baina serietan kriston aurrerapenak ikusi dira azken 5-10 urteetan, bai? Eta aurrerapenarekin zer esan nahi dut, emakume desberdin askoren errepresentazioa, bai? Emakume asko errepresentatzen dira eta horiek ugariak dira beraien errepresentazioan. Ja ez dira sartzen kutsa estankoietan, puta edo Virginia, ja ez daude begiratuak izateko, beraiek dira protagonista, beraiek dira aktiboak, incluso beraiek dira violentoak, baina ez puta edo emakume fatal horren horiek bezala, baizik eta modu kompletoago eta osoago eta konplexuago batean. Eta bueno, iazko urrezko globoetan adibidez, gehien arrakasta gehien izan zuten serieak izan ziren emakumeek protagonizatutako serie hauek, ezakit ezagunak zaizkizuen, batzuk agian bai, ez da, Big Little Lies, hau, emakumeen arteko historia bat, zoragarria da, ikustea baldin badaukazue. Hau da, The Handmaid's Tale, Margaret Atwooden novela batean oinarritutakoa, Stranger Things, eta Game of Thrones, en Juego de Tronos, bai, or, emakumeen representazio, bueno, oso ugariak eta oso interesgarriak daudenak, bai.